Kaixo, gu Pable eta Katalin gara, eta gaur gure amonaren torrija errezeta egingo dizuegu. Hau errezeta egiten da brazan, baina aldatu opurat, guk sukaldean ez deko braza, eta orduan eiteko labean. Importanteena sukaldatzen hasi baino aniago da eskuak garbitza. Errezeta hau egiteko labana, plateroa eta sorpreta erabiltugu, baina kontuz material hauek arriskutsuak dira, baina guk adibidez nagusi bat daukagu laguntzeko. Oraintxe, osagaiak erakutsiko dizkizuegu. Bega, Pablo! Torrijak egiteko ogi ingeles Edo molde ogia hartu dugu, eta hau ogia hirurotako basoli batetik hartutakoa da. Egosten amaitu denean, epeltzen utziko dugu, eta gero ogiaren gainean jarriko dugu. Dana beteta dagoenean, oskailuan jarriko dugu hurrengo egunera arte. Pablo eraintzu dago ikartzen, atzo eginen du torrija zuek ikusteko bideozoa. Eta gu jamatzagu bi aldiz buelta, bi aldeetatik ogia hartzeko zuku guztia, eta oraintxe irakutsiko txugu esan emardan, kutsara bategaz eta espatula hartu bi aldeetatik eta eman buelta. Eta horrela eman daneri bat emaino gehiago horrela ogiak hartzen da zuku guztia. Bueno, torrijak buelta eman ditugunean, bandeja hontan jarriko ditugu ondoan. Gero labara eramango ditugu eta 220 gradutan jarriko dugu eta 10 minutu itxaron beharko ditugu. Ipiniko dugu jogura erdian torrija ipintzeko gainean. Gero, lotuz birrinak botako dizkio. Eta izozkibolat jarriko dugu gainean. Gatillo baten urreroa jarri dugu izozkibolat egiteko. Kutsara arrastatzen eta horrela ingo da bola. Tarain, lotu zaitaren gainean jarriko dugu ez mugitzeko. Azukrea torrijai botako diogu sopletarekin karamelizatzeko. Oraintxe, sopleteagaz azukrea harriko dugu horrela karamelizatuta geldituko dago. Orain, egin ditugun torrijak jango ditugu. Eta espero dugu zuei gustatu izela gure errezeta. Agur!